entzuleok, Belarriak prest, hasiko da bidaia. hau da, hau podcasta. ezkidetza eta askatasuna uinetan zabaltzen dituen ahotsa. Aupa, ongi etorri entzule maiteak hau podcastaren saio berri honetara. Gaurko atalean, ispilutik aratago doan historiari erreparatuko diogu. Gure gorputzek jasaten duten presio estetikoa zarituko gara eta irudiek eta sare sozialek marraztu diguten estandar ikusezin horretaz. Gai hau jorratzen arituko gara June Etxeberria, Amaia Goroskieta, Maitane Lizarraga Eder Nagore eta Yuri Lasa. Gaurko saioari hasiera emateko harrigarria izan da ere, Isa Sakararen abestia Jepa dugu. Podcasta prestatzean bere abestia erabiltzeko baimena emango baligu, eskerrak bihotzez emango genizkiokela esan genuen, eta bere kanta erabiltzen utzi digunez oso eskertuta gaude. Beraz, eskerrik asko Isa Sakara. Egia, Amaia. Gainera aipatu beharrekoa da abesti hau jartzaren erabakian nondik datorren. Izan ere, abesti honek erlazatzera eta besteen iritzei kasu ez egitera eramaten gaitu. Beraz, ederki doa presio estetikoaren gaiarekin batera. ezin hobeto aukeratu dugu, arrazoi osoa duzu. Gaiarekin hasteko galdera bat egin nahi dizuet. Zergatik uste duzue normala dena sentimetroetan, kiloetan edota filtroetan neurtzen dugula? Eta gure ikuspuntua ezberdina izango balitz, uste alduzue mundua hobea izango litzatekeela? Oso galdera interesgarria da, Juri. Nik neuk gai honi buruz mintzatzea oso garrantzitsua dela uste dut. Gizarteak horrela pentsatzeak zenbait arazo eragiten baititu. Hauen jatorria aztertzea gizarte gisa evoluzionatzen laguntzen digu. Gainera nire ustez gure ikuspuntua aldatzekotan mundua ez litzateke soilik hobea izango, baizik eta gizarte gisa harremantzen garen modua ere hobea izango litzateke. Maitane, zuzek diozu? Batetik esango nuke, betidanik normala dena sentimetrotan, kilotan edota filtrotan neurtu dugula, neurri horiek sinpleak direlako eta gizarteari estereotipoak finkatzeko aukera ematen diotelako. Ez hori bakarrik, zenbakiek autoritatea ematen dute eta horrek normaltasuna zalantzan jartzea ekiditzen du. Batetik, durarik gabe, neurririk existituko ez balitz jendea ez litzateke konparatzen ariko. Gainera, itxura estandar bakarra inposatu izan ez balitz, dibertsitate handiagoa egon zateken. Horren ondorioz, presio estetikoa txikiago izango litzateke eta jendea askeago biziko litzateke. Bere gorputza, erropa eta itxura berak nahi duen moduan aukeratuz. Gizarteak edertasun estandar batzuk ezartzen dizkigunez, guk geure burua neurri horien arabera epaitzen dugu. Ondorio gisa, presio estetikoa sortzen da, eta askotan ez gara nahikoa sentitzen. Guk gure ikuspuntua aldatuko bagenu eta gorputzak zenbakietatik haratago baloratuko bagenitu, baliteke guk presio hori gutxitzea eta mundu askea izatea. Amaia, zein da zure iritzia? Nire ustez normala dena pertsonak alderatzeko eta kontrolatzeko zehazten da. Lehenik, gizarteak arauak ezartzen dituelako eta horrek segurtasuna ematen digulako. Bestalde, ikuspuntu desberdina izango bagenu, pertsona bakoitza gehiago errespetatuko genukeelakoan nago. Gure ikuspegia irekiagoa balitz, mundua hobea izango litzateke. Aniztasuna gehiago onartuko genuke eta. Ondorioz, neurketak baliagarriak dira, baina ez dira beti bidezkoak. Galdera hau egitea oso interesgarria iruditu zait, izan ere askotan zenbakietan bakarrik oinarritu eta osasuna, alegina edo ongizatea ahazten ditugu. Normala dena estandar idealizatuetan oinarrituko ez balitz, pertsonaren benetako izaera hobeto ulertuko genuke. Modu honetan ikuspegi osatuagoa izango genuke pertsona baloratzeko, eta ez ginateke zenbaki huts batzuetan geratuko. Gainera, aipatu behar da filtroen zein sare sozialetako estandarretan oinarritzea sekulako dismorfia eragiten duela pertsona zein gazte askoren gorputzetan. Barkatu, zer da dismorfia? Juri, Amaia eta Hirurok gai hau lantzen aritu gara, eta ezer baino lehen hori bilatu dugu. Hiztegiak dismorfia modu honetan definitzen du. Itxuraekiko edo ustezko akats fisikoekiko kezka obsesiboa askotan irudimenezkoak edo besteentzat hauteman ezinak direnak. Bai, ikertzen aritu gara eta datu oso interesgarriak topatu ditugu. Eta nahi izatekotan zenbait datu harrigarri komentatu dezakegu. Bai, noski, aipatu irakurritako zerbait interesgarri eta gustura asko hitz egingo dugu horren inguruan. Ondo, El Confidencial egunkarian dismorfiaren inguruan argitaratutako artikulua aipatzen has gaitezke. Hau, Fran Sánchez Bazerrilek idatzi zuen 2022an, egunkari honetako osasun sekzioa burutzen duen idazlea.
Ikerketa honen izena dismorfia, el trastorno que sufren miles de españoles da, eta esan behar dugu bereziki gure arreta bereganatu duela. Izan ere, aipatzen da Espainiako gazteen 2/3 dismorfia sufritzen duela aipatzen da bertan. Oso harrigarria, gainera ikerketa honetan dismorfia asalduratzat hartzen du. Konkretuki gorputzeko nahaste dismorfikoa edo LDA bezala izendatzen da. Horrek agerian uzten du dismorfia arazo larria dela. Bestalde, ikerketa berean nerabeek dismorfia pairatzeko joera handiagoa dugula aipatzen da. Arazo honen jatorria sare sozialetan ikusten diren edertasun ideal iristezinetan dagoelakoan nago. Hori dela eta gaur egun ukitu estetikoen normalizazioa bizitzen ari garela esango nuke. Zuek ere hala uste alduzue? Bai, ados nago baieztapen horrekin, nire ustez, sare sozialek errealitate desitxuratu bat erakusten dute, non edertasun ereduak oso zehatzak eta askotan iristezinak diren. Nerabeak hasten eta beren burua ezagutzen ari dira, horregatik sare sozialetan ikusten dituzten irudiek eragin handia dute haiengan, eta horrek askotan bere gorputzarekin eta itxurarekin segurtasun falta sentitzea eragin dezake. Gainera, filtroak, edizio aplikazioak eta argazkien manipulazioak hain normalizatuta daude ondorioz ikusten duguna ez dela errealitatea hasten dugun. Niri iruditzen zait, Espainian biztanlearen 2/3 dismorfia sentitzea kopuru esanguratsua dela. Naiz eta 1koak txikiak dirudien, 2/3 horrek milaka pertsona dira, eta askotan eskutuan geratzen den arazoa da, lotxagatik edo estigmagatik. Ez hori bakarrik, baliteke benetako kopuru handiago izatea, jende askok ez duelako diagnostikorik edo ez duelako laguntzarik eskatzen. Hori dela eta garrantzitsua da osasun mentala hitz egitea eta laguntza eskuragarri egitea. Niri iruditzen zait Espainian biztanleriaren 2/3 dismorfia sentitzea kopuru esanguratsua dela. Naiz eta 1koak txikiak diren, 2/3 horrek milaka pertsona dira, eta askotan eskutuan geratzen den arazoa da, lotxagatik edo estigmagatik. Ez hori bakarrik, baliteke benetako kopuru handiago izatea, jende askok ez duelako diagnostikorik edo ez duelako laguntzarik eskatzen. Hori dela eta garrantzitsua da osasun mentala hitz egitea eta laguntza eskuragarri egitea. Sare sozialek eragin handia dutela deritzot. Etengabe ikusten ditugun irudi editatuak eta filtroekin sortutako gorputz perfektuek presio handia eragiten dute, batez ere gazteengan. Askotan ahazten dugu irudi horiek ez direla errealak, eta horrek gure buruarekin konparatzera garamatza. Horregatik nire iritziz oso garrantzitsua da hezkuntza digitala lantzea eta gazteoi erakustea sare sozialetan agertzen dena ez dela beti benetakoa. Egia, Amaiak esan duenarekin lotuta, sare sozialek arrisku handia daukate, batez ere nerabengan. Horregatik esango nuke, naiz eta zaila izan, irudi bat ikusten dugunean une bat hartu eta pentsatu behar dugula hori horrelakoa den edo hainbat filtro edo ukitu estetiko dituen. Bestalde, aipatutako ukitu estetikoak direla eta hitz egin behar da azken urtean gora egindako Ozempic medikamentuaren erabileraz. Egia, gaur egun, ukitu estetikoen normalizazioarekin batera oso larria den fenomeno bat ere ikusten ari gara. Ozempic medikamentuaren erabileraren gorakada azken urtean. Business Insiderren 2023an argitatutako artikulu batean, Cristina Fernández Esteban kazetariak azaltzen du Ozempic medikamentua nerabeen eta gazteen artean duela 3 urte baino 600 gehiago kontsumitzen dela. Semaglutidan oinarritutako medikamentu hauek bezalakoak hasieran 2 motako diabetesak tratatzeko sortuak izan ziren, baina gaur egun milaka pertsonek pisua galtzeko erabiltzen dute, eta batez ere gazteek. Ikerketa honetan aipatutako datuek asko kezkatu naute. 2020tik 2023 AEB-tan hilan errezeta kopurua 8.700tik 60.000 igo dira. Are gehiago botika honek ondori larriak ekar ditzake, hala nola pankreatitisa, giltzurrun arazoak edo urdaileko paralisi kasuak. Nire iritziz, Ozempic medikamentuaren erabilera masiboa eta bereziki gazteen artean arazo oso latza da. Medikamentu honek osasungarriak ez diren gorputz ereduak areagotzen ditu eta. Gai oso interesgarria ateratakoa eta oso datu harrigarriak. Edo zen modutan esango nuke gaia ez dela behar ezain beste landu. Hori dela eta medikamentu honen inguruan zalantza asko daude. Nire kasuan galdera hau dut. Ozempic gaiarekin lotua, baldago marketing lodifobiaren atzetik? Oso galdera ona. Ez hori bakarrik, jakinen zazu, galdera hori gaia prestatu bitartean sortu zitzaidala eta informazio pila bat ekarri dut horren inguruan. Lehenik eta behin, Magda Piñeirok lodifobiaren aurkako aktivista eta Stop Gordofobia plataformaren sortzaileak
Zenbait elkarrizketeatan aipatutakoa komentatzea gustatuko litzaidake. Haren arabera, industria gure gorputz segurtasun ezaz bizi da. Eta gordofobia ez da osasunetik sortzen, estetika sozialetik baizik, estetika hori marketingak gidatzen du. Nik pentsatzen dut Ozempiken erabilerarekin kontu handi zibili behar dela, izan ere jatorriz diabetesa tratatzeko sortutakoa botika bat da, eta gaur egun askotan pisua azkar galtzeko erabiltzen ari dira mediku kontrolik gabe. Horrek arriskuak ekar ditzake, hala nola albondoriak edo elikadura ohitura desegokiak garatzea. Gainera, badirudi sare sozialek ere joera hori bultzatu dutela, gorputz perfektua lortzeko presioarekin lotuta. Horregatik, garrantzitsua da informazio fidagarria izatea eta beti profesionalen aholkuarekin soilik erabiltzea. Ozempik oso gauza fina da, batez ere gaixotasun batentzako bideratua dagoelako. Diabetesa ez baduzu ez da gomendagarria hau erabiltzea. Behin hartzen duzunean, gero utzi nahi baduzu ongi ikusten zarelako, asko lodituko zara eta honek arazo oso larriak ekarriko dizkizu. Profesional batek errezetatu ez badizu, ez hartu. Gero, denbora pasata hainbat eragin kaltegarri izango baititu zugan. Baina adibidez profesional bateko behin badizu, gauza espezifiko batentzako lasai asko sartu. Eta orain, beste esparru batengana bideratuko gara. Duela aste batzuk TikToken ikusi nuen hainbat nesken filtro espezifiko bat jartzen zutela. Masaila gorritzen zituen, azala zuritu eta hainbat gauza. Horrekin baita kontu handi zibili behar da. Hurrengoarekin hasi baino lehen aipatu nahi dut, badaudela profesional asko Ozempik medikamentua ematen dutenak errezetarik gabe. Eta landu beharreko gaia dela medikuntzan eta orokorrean osasunaren arloan dagoen lodifobia. Bestalde, Junek aipatutakoarekin lotuta, galdera bat dut duela urte asko, eta zuek erantzun dezakezuelakoan nago. Hala ere, ez dakit zehazki gaia landu duzuen. Bota, beldur gabe. Nola eragiten du sare sozialen erabilerak institutuko ikasleek sentitzen duten presio estetikoan? Eta bide batez, gustatuko litzaidake jakitea zer ondorio izan ditzaketeen presio horrek autoestimuan eta osasun mentalean. Sare sozialen erabiliak eragin handia izan dezake institutu ikasleek sentitzen duten kanpo itxuraren gainerako presioan. Plataformetan irudi perfektuak, filtroak eta gorputz edo aurpegi idealak etengabe ikusteak autoebalazio etengabeak sortzen ditu, eta horrek autoestimua jaitsi dezake. Askotan, gazteek pentsa dezakete irudi hori dela normala edo lortu beharrekoa, nahiz eta realitatea editatua edo manipulatua izan. Ondorioz, presio horrek antsietatea, segurtasun falta edo dismorfia bezalako arazoak areagotu ditzake. Horregatik garrantzitsua da sare sozialen erabilera kritikoa sustatzea eta gazteei gogoratzea ikusten dutena ez dela beti errealitatea. Horrekin lotuta, berrian 2023an argitaratutako erreportaje batean, Maialen Arbeltz kazetariak nerabeen autoestimuan sare sozialek duten eraginaz ohartarazten du. Gazteen artean gorputzarekiko asebetetze eza handitzen ari da sare sozialen erabilerarekin batera, azaltzen du. Hainbat psikologoren iritzietan oinarrituta. Era berean azpimarratzen da irudi idealizatuen kontsumo etengabeak konparazio soziala areagotzen duela eta horrek antsietatea sortzen duela. Horri gehitu behar zaio presio estetikoa ez dela sare sozialetan bakarrik geratzen. Institutoko eguneroko harremanetan ere islatzen da, adibidez iruzkinetan, brometan edo laik kopuruaren garrantzian. Horrek kanpoko onespena gehiegi baloratzea eragin dezake. Gainera algoritmoek eduki mota bera erakusten dute behin eta berriz, eta horrek edertasun eredu bakarra normalizatzen du. Bestalde presio horrek denbora eta energia asko kentzen die gazteei, argazki perfektua lortzea, itxura zaintzea edo besteen iritzia etengabe begiratzea. Horrek estresa eta nekea sort ditzake. Badirudi, presio estetikoa benetako arazoa dela institutuetan, eta garrantzitsua da familiek eta irakasleek gai hau lantzea. Gazteei beren balioa itxuratik harago doala ulertarazteko. Beste kontu batera pasatuz, komentatu nahiko nuke metrosexual terminoa eta horren atzetik dagoena. Hori bai gai ona. Ez dakizuenentzat metrosexual terminoa normalean gizon heterosexualei dagokio, baina zehazki haien itxura fisikoa eta zaintza pertsonala oso serio hartzen dutenei. Hala ere auzia ez da hori. Arazoa da termino hori zein ikuspuntutik ezartzen den. Argi dago hau matxismotik ezartzen dela. Lehenik eta behin metrosexual hitzak gizonen zaintza pertsonala edo estetika interesak zerbait salbuespenezko edo deigarriak balira bezala aurkezten dituelako. Are gehiago, terminoak genero rol tradizionalak betikotzen ditu. Izan ere, gizon bat metrosexual gisa izendatzeak azpimarratzen du ez datorrela bat maskulinitate hegemonikoarekin.
Arrazoi hauengatik metrosexual bezalako etiketek generoaren araberako bereizketatik datostelakoan nago. Zein da zuen ikuspuntua kontu honi dagokionez? Erabat ados nago zurekin, Ayuri. Egia esan da ez daukate zer gehiago gaitzeko. Metrosexual hitza erabiltzea gaur egungo gizartean oraindik gizonen itxura eta zaintza serio hartzea arraro bezala ikusten dela erakusten du. Beraz, betiko ikuspegi matxistatik eratorritako terminoa da. Nire ikuspuntutik metrosexual terminoa gizon baten zaintza pertsonala azpimarratzeko sortu zen. Garai batean hori ez baitzen hain ohikoa edo ez baitzegoen hain onartua. Hala ere, gaur egun gero eta normalagoa da gizon askok beren itxura eta ongizatea zaintzea. Arazoa da, zuek diozuen bezala, etiketa horrek oraindik ere bereizketa markatzen duela. Nire irudiko egokiena litzateke horrelako etiketak alde batera uztea eta zaintza pertsonala pertsona bakoitzaren hautaketa bezala ikustea, generotik aparte. Metrosexual bezalako terminoek erakusten dute gizartean oraindik generoaren araberako jokabideak zailkatzeko joera dagoela. Zaintza pertsonala edo estetikari garrantzia ematea ez litzateke genero jakin bati lotu behar, baina termino horiek erabiltzeak salbuespen moduan aurkezten du. Horrek adierazten du oraindik maskulinitatearen inguruko ikuspegi tradizionalak indarrean daudela. Bestalde, presio estetikoa bi generoetan gero eta handiagoa dela iruditzen zait, baina modu desberdinean agertzen da. Arazo nagusia da pertsonen balioa askotan kanpoko itxurarekin lotzen dela. Horren aurrean, uste dut beharrezkoa dela genero rol zurrunak zalantzan jartzea eta askatasunez adierazteko aukera sustatzea. Etiketarik gabe eta presiorik gabe. Galderari erantzunez, egia da metrosexual bezalako terminoek generoaren araberako bereizketa indartzen dutela. Zaintza pertsonala ez litzateke genero bati lotu beharko. Gizon batek bere itxura zaintzea ez da aparteko zerbait, eta etiketa horiek maskulinitate tradizionalaren ikuspegia mantentzen dute. Dena den, termino berri hori erabiltzea badu mofeari dagokionez aurrerapen txiki bat egotearen adierazlea. Izan ere, duela urte batzuk gizon bat fisikoki zaintzen bazen gehia zela esaten zen. Hortaz, zentzu horretan aurrerapen bat bezala ere ikusi dezakegu. Ez nuen hori pentsatu, baino egia da, ikuspegi horretatik evoluzionatzen aritzearen adierazlea izan daitekela. Hau bai saio mamitxoa egin duguna. Bai, eta horregatik guztiagatik honaino iritsi da gure saioa. Espero dut zuek gure entzule maiteok zerbait berria ikasi izana eta entretenitu izana. Beste bat arte. Mila esker gurekin egoteagatik, jarraitu ideiak zabaltzen, jarraitu askatasuna eraikitzen. Hau izan da, hau podcasta gaurkoz, baina hurrengora arte.